Kaixo, txoriene. Eguerdion, zigoriturrita. Berdien, Patricia Videle. Zemous. Ondo, men Durangoko jaien atarian. Bueno, Durango, Basauri, bai, Sanfosto dira. Bueno, nik horrebia bakar kontrolatzen. Oinatin bebai, bueno, oinatin isa jaixetan iraian da urrixan pia ditxituzte. Ondo itzen da, gora, Eta, bueno, gu hemen jaixetan nez, baina, bueno, nahiko errezta potentia daukagu. Bai, gaina. Txitxirioak bai, hortik ondo, barazki pila, baina... Gero piperrak bere zente, nik egin bitxut, errezta bat, deitzen dela txitxirioak birria erara. Birria? Eta birria da, Mexikoko errezta bat, normalian aragisakin eitzen dela, aragisa marinatua eta piperrekin, tipulakin, eta bueno, lan saltza potente batekin, baina gaurkoan egingo, holako errezta barazki jale bat. Hau da, aragisa biharrian txitxirioekin egingo. Eta zuk zekarri oso? Nik ekarri dudana, bueno, nerea barazki jaldea ez. Bueno, bai, izan zen, Bai. Ingo torrelako Idiazabal fondu bat, fondu, Oh my god. Idiazabal eta zagardoa, eta erori, bai, bustitzeko hor, makiltxotan sartuta, bueno, txistorra togia, baina, bueno, txistorra kendu eskero, bueno, ovo lakteo vegetariano. Oso geuria, berez, bueno, bigarren errezetan Euskal Herrira bueltauko gara, baina lehengo errezetan Mexikora goiaz, eta hau da errezeta. Txitxirioak beratzen utziko ditugu 8 orduz. Kasola baten tomatia, tipula, berakatza, espeziak eta piperminak jarriko ditugu oiasko saldakin eta egosiko dugu 15 minutuan. Gero egingo birrindu eta iragazi. Eta gero izango da, txitxirioak sartzia oiasko salda apur bat geixaukin eta urakin eta salda horrekin eta 20 minutuan kozinatu lapiko askarrian. Bitxartian egingo entzalada bat asagorrixa eta tipuletakin, martorrixakin bebai eta zerbitzatuko ditugu txitxirioak, entxaladakin, kremakin eta limakin. Beraz, nahiko espeziatuak izango die. Eta behitu, txitxirioak hemen utziko ditugu, bakarri da ikusteko, zelan beratzen die, baina, bueno, eta zelako desberdintxasuna dauen honen artean eta horren artean. Neurri berdina egonda. Neurri berdina egonda. Berez, bueno, hau honen erdixa da, baina alatabe zenbat hasi dien, behitu zelako txikitsua da nau, eta bakarrik beratzetik urotzetik hasitza, Osa, ez ur berotan, ez zitxute egosi, beratzen bakarrik. Bai, nik hor froga bat egin nuen, eta ez du denekin funtzionatzen. Hau da, jarri nintzen ni 24 orduz beratzen, baineran sartuta, eta hurregunean ximurrin atean nintzen, baina nik esaten, handituta ateako naiz. Agian burutik hori pasatu zaizu, baina simurtuta ateratzen zara, erabaz simurtuta, baina hasi eskara azten gehiago, orduan... Zepena. Ez, norbaiti, otutzen bazai hori. Froga hori egin du nik, eta ez du funtzionatzen. Ez dakit nik txorienen kontago izan duten, nire lagun batek, ez dut esango bere izena, enintzen izan, baina kontatu dut. Intzela berdina dordoka batekin, ze dordokak, ibererak irakurri zauen ur berotan bizi ziela horrek dordoka hundixak. Vale, beroa seri izaten dio. Karo, a ber, 7-8 urte zauzkan. Eta hori bera imosatzen olako dordoka txikitxo bat, eta interneten edo irakurri zauen, karo, ur berotan bizi ziela da. Bere logika izan zen, irakiten jarriko dordoka, eta hasi ingo da. Ez zauen funtzionatu. Ja, baina dordoka sopa bat izan zuen afaltzeko. Beti ateratzen da zerbait hortik, hor geratuko da trauma. Eta, hau bizkortzeko, beratzeko, igual, astu inzari 8 orduz egon bide edo gaba osuan, bebai, esaten dauen, ur berotan eta bikarbonato apurtxo batekin bizkortzen dala gehiago prozesua. Nik ur berotan jatzitut beti, Naiz eta gau bat, egun batetik bestera jarri. Ni urotzetan beti. Nik beti ur berotan. Oitxura kontua. Bueno, danadakoa. Eizue, eta batezbe, erosi lekaliak lehorrian. Ontxe, zenbat hasi dien, lekale egosixak eta saltzen pila bat, eta egisa da, dala errekurtso bat, nahiko azkarra eta erosoa, baina lekale lehorrak erosin bidie, bai. Eta prezioz, azkenean, egosiak ere ez dira oso garestiak, ez? Azkenean, badaukazu epoteak kilo erdikoa, 5 gramo egosiak, eta euro eta piku, 2 euro segun kalidadean arabera, ez? Dauzkazue. Eta egia da, prezioz ondo ateratzen dala. Baina besteak, azkenean, pentsa hor, beratuta gero zenbatean geratzen da. Kilo batetik zenbat
txitxirio izango genuen, behin beratuta eta egosita, askoz gehiago, presioan, normala da moduan, merkiagoa da. Da, elikagai merkia bai. Ez dauka inungo zailtasun, esan, beratzen jartzia, bueno, hor badaude bestatu esate dutela, lekaliak izozgailuan gordeta baldin bazkauzu, gero beratzen ez dela jarri behar. Nik hori lehen iten nuen, ez nituen beratzen jartzen, eta izozgailutik atara, sartzen nituen lapikuan, eta lapiko askarrean, ordu erdian ero, egin da izaten nituen. Orduan, horrek ere, lehengo eta behin konserbatzeko balio du, izozgailuan gordetzea, lekaliak, eta hor xomorren bat erogon eskero hori da tokiriko berena, barrunak eta etxekuak baldin badozkezue, izozgailuan gordetzea, eta gero, nik beratu gabe ere egiten dituen. Beratuta, askarra egiten da, eta hori egia da, Bai, ontsa inbi dugu, lehen esan dutzuet, da, errezeta mexikar bat, deitzen dela birria. Orduan, normalian, marinatzeko erabiltzen da, aragisa. Eta hori itzen da, saltza bat lortuz. Guk saltza hori, oinen gau. Eta horretarako, kasola baten, sartuko tipula bat, 4 tomate, 5 berakatzatal, eta espezia batzuk. Kasu honetan eskaia, oreganoa, kuminoa, eta kanela aldozuela hautsian edo adarrian sartu. Piper beltzak, bebai, eta gero, holan, igual, deigarrixena edo, izango ziren piperrak, piperminak. Nik aukeratu ditut zabala eta guajilloa dialako mexikarrak, baina etxian be, espa naizarie komplikau, aldozue piper txorizeroa erabili olako 3 edo, eta horrekin egin. Eta pipermina, kontutan hau pikantea izan, berda, ez? Apurtxo bat bada. Pikantea izan, berda. Bada, bai. Gure pipermina ere botatzea badaukazu. Bai, eta legumurien jo, betxu, zigor, ja, jarri dote neguko edo udazkeneko hortua. Eta lehengunean joan nintzen, getxoko lekuentara, beti eroste dutenak gauzak, eta esatuztan. Eta ze, udako hortua zelan joan jatzu posik? Eta nik jo, ni super posik, piper pila bat, tomatia bebai. Bera bakarrik azidie. Hori da, hor autorriego horrekin da. Ez oso posik benetan. Eta esatuztan, hori hasierako sortia izango zen, ze mundu osuai udo honetan joan gago oso txarto. Baina, alatabe, piperrekin kontauzostan, ez? Aurten, ez dakitzuk kontsumitzen duzun piper txorizerua, baina nahi izan badozu, pila bat igoko dala, ze uda honetan egon da urritasun pila bat. Orduan, toki askotan. Horren presizioa, igo inzala da, esan duztan. Nire lagun batek itxeitxu honek bildu, piper txorizeruak. Bai, arian sartuta. Bai, eta sortziko sorta, ez dakit izan duztan, 6 edo 7 eurotan zagoela. Bai. Sortziko sorta? Usto bai, ez? Ostra, aleka erosi izan ditunik 40 zentimotan, alea. Eta 15 zentimoan. Bai. Sortziko sorta 6 eurotan, pixkati igodala esango nuk, desenti igodala. Bai, hemen hori berakatzak, eta... Azkenean gauzatzuk ematen du, hemen digurte batzutara, erosiko itxula urrean presioan. Eta, pentsak gu behintzat, Bizkai aldean, Euskal Sukaldaritzan Bizkaitar saltzatuki guztietan egiten da nondan, Bizkaitar saltza egiteko, hemen beti esan izan dugu tomaterik inoiz ezaiola bota behar, inoiz ez, agian, ez da egit, eguzita piperran presioa pixka botatzen hasi beharko gara, Gola ziriko gara. Bueno, kontua da, birria kontua dauzkagula gaur, eta berez birria bapaten izan da aragiana, baina normalean izaten da antzumea, arkumearekin egiten den errezeta bat tradizionalki, hau izaten zen Jaliskotik datorren errezeta bat, eta birria deitzen diote barbakoari, baina barbakoa ez hartu gure hemengo barbakoa txingarretan kanpoan erretzea zerbait dana. Han barbakoa deitzen diote aragia egiten dutenean, egosita saltzan egiten dutenean, ez? Orduan, birria normalean izaten zen, egiten da baita behiana, txerriana, oiaskoana, baina normalean hori antzumea izaten dana, eta normalean izaten zen zulo bat lurrean egin, han, holako metalesko lapiko batean, behin ondutako aragi hori sartzen zen han lurrazpian, inguruan dana txingarra, gero bertako zuaiz baten ostoak gainean jarri, eta lurrakin estaltzen zen. 4 orduz bertan egosten izan ondoren, atara aragi hori, eta horrela, saltzan jaten den zerbait ez, gaina, gero, salda hori saltza asko izan ezkero sopa moduan ere hartzen da, eta, ohikoa dela, baina hori, birria da, gehien batan, barbakoari birria ditzen diotelako, Mexikoko hainbat tokitan, Birrian izena, be? Bai, ez dakit nondik etorrikoan, hori, baina... Birriak berez nahi esan, hau birria bada, hau... Bai, guretzako, hori ez... Eta oin biko lankidea argentinarra du, eta
nik behin baino esaten dio, kógeme eso, eta kógeme beraien dako da, narrutan eitea, orduan... Zuk ez diozu ez esan. horregatik, kontu zibili barra, esaten dugunakin, eta beraien dako hemen, zinemaldia izan dugun hortan, beraien programa egiten dute, kontxarekin, kontxaren kontu hori sariana, eta beraien dako, motzine, emakumeen motzina, kontza da. Motzina ez dut entzun sekula. Gu motzine esatu. Bai? Bueno. Aluari motzine. Gu gaur, ontsa, birria kondutan gauz, da txitxirioekin gabiz. Eta orduan hemen ingo salda. Hori izan dakoa, 15 minutu utziko kosinatzen subizian, eta gero hori ingo birrindu eta iragazi. Bitxartian, honek beratzen ditugu, eta... Joango naz, tipoleta mosten, brunoa zerora, eta martorrixia txikitzen. Hau inbidegu ontxe, asa gorri entzalada bat, gero hori gainetik jartzeko, bakitzue asa gorrixa olan. Bueno, asa gorrixa edo txurixa, ze momentuan ez daukagu asarik. Egia da, ni asa behiratzen nuen. Baina nik teleasa ezagutzen dut. Eta orduan teleasa bidian nau, baina bitxartian ez dakigu gorrixa edo txurixa izango dan, baina asa izango dela ziur. Beraz, hori, bitxartian joango naz ensalada osatzen. Bueno, hor Jamaikako ikusi dituzue piper beltzak bi ezberdina bota dituela, batu txikiak eta ez da handiagoak. Handiagoak Jamaikako piper beltza da, ezaguna, famatua, presion ere nabaritzen da. Eta, bueno, Jamaikakoa deitzen diogu, naiz eta Karibe guztian aurkitzen da, baina, Espainiarrakara jun zirenean, han aurkitu zituen, eta orduan deitu zioten Jamaikako piper beltza, ez? Zuaitza deitzen da, dioiko piper beltze zuaitza deitzen da, eta, 25 metrora arteko altura hartu aldu, eta bera frutu hau jasotzen dute, gero lehortzen usten dute, eta hori da erabiltzen dana. Sukaldaritzan hemen, ez daukagu horren beste ohitura, Inglaterran asko erabiltzen da, eta esaten dute, lau espeziaren usaimena ero zaporea dukana, ez? Hiltzea, kanela, piperbeltza eta intxaur muskatua. Bada askoz espeziatu haua, ez? Bai, zaporetxua bada. Ez du pikatzen, Hau kondutan izan, ez duela pikatzen, badauka puntu holan pikantea, baina ez da holan pipermin bat bezala pikantea. Eta daukana da, espezie ezberdinen zaporea daukanez, baina laurena gaina, bereziki laurena, Inglaterran deitzen diote Allspice. Hau da, bai, dauzkalako espezia guztiak. Baina direla, laurenak hor, frantzesez, deitzen da cat spice, holako espezia ez da inoetan, baina ja hor, frantzesez bai esaten da lau espezieren izena dauka, lau espezia. Eta hemen Jamaikako piperbeltza. Eta hemen Jamaikako piperbeltza. Jamaikako piperbeltza, osorik eta holan saltzetan da erabiltzen dana, gozogintzan ere erabiltzen da, birrinduta, azkenean, gogoratu, kanelaren ikutua ero badaukala, eta intxaur muskatu eta holako gozogintzan ere erabiltzen dira, ez? Eta hor birrindu eta erabiltzen da beti, eta kontutan izan behar duguna betikoa. Piperbeltzak eta holako gauzak erabiltzen ditugunean, hobe da osoa erostea, alean, eta gero birrintzea, birrindutako erostea baino. Saltzen dute birrinduta baita, piperbeltza ere, bai, baina, indarra galtzen da. Bai, ez, horan, momentuan itxemozu eotu, horre egiten da, kristoneko desberdintxasuna. Bai. Nik uste dut, da gainera, oitxuin bigarela olakoak erosten, ez? Lehen esan duguna lekaliekin batera. Ontxe jendiek ez dauela lekaliek erosten. Osa, lekali lehorrak, ez dauela erosten. Eixo, igual, nire adiniko jendia da, jende gaztiagoa ondiokan, hori, humus aiteko, honek egositxa, entzaladarako gai botatzen otziela, dilistak eta itxeko erosten dabela egositxa, da gero, olako tipula erregozi. Bai, baina jendia erosua pentsatzen gakora. Ez daki segatxi dan, baina pila bat jetxi diela, eta orduan, hori, kontsumua bultzatu inbidala, eta ez bakarrik, hori, lekalia jan, eragisa edo arrainan ordez, edo lan, proteina iturri bezala, baizik eta, mesedes, lehorrak bai jan. Lehorrak eta erogosita jan, noski. Baina bai, ez dara kostatzen, badaude errezeta batzuk, gure, sekula zituenak egingo gure zuzendariak, eta hori badaukatela lanketa pixka bat. Baina, lekaliak dira bakarrenetako bat, berak etxetik indakartzen dituenak, eta hori jada adibide bat, lekaleak zer esatiran etxean eitea. Ez? Egozi besterik ez ditu egin behar, barazkiak ez ditu txikitu behar. Etxean egiten osorik sartu, eta gero hartu atara barazki horiek birrindu iten ditut olio pixkatekin, tomate pixkatekin nahi izan ezkero, baratxuri erre pixka bat, birrindu eta berriro barrura.
eta hor ja umeak izaten baituzue barazkirik ez dute ikusiko, ze birrinduta joango da. Saltza fina atara bazaizue, ura oraindik espadira lekale batzuk apurtu eta espadira loditzen hasi, barazki horiek birrinduta botatzean, horko ur hori, salda hori loditzea lortuko duzue. Orduan, inungo misterio egiztakoan errezeta, eta gero, gainak igarria bota aldizkizue, nahi dizkizunak, baina mesedez horrek gero bota. Hau da, txoixua holkia eta zaieskia eta horrek, gero. Ni garbi egosten ditut, ez dira, babarrunak ez. Ni garbi egosten ditut, eta gero, beste lapiko batean, bere lagungarri izango diren, gainerako txerrikeriak. Niri dana batera gustatzen jat. Eta bain zigur, favorea da eskatu dietzut. Bai, bota. Ze, honei 10 minutu geratzen jako, baina gu bakitzu etxeko lanak, igual asa erostiana ez, baina etxeko lan batzuk ekartze itxugula ina. Bai. Era hemen, betxu, hau izango zen, testuria zelan geratzen da. Erretiratu gizut hau, beste hau geroko egutziko. Hori da, bai, gero kozinako. Orduan geratzen die, tomatiak oso bigunak, piperra geratzen die, hori guztiz hidratatuta, eta espeziak emote dutzie, sapore dana. Orduan, hau entxein bio, birrindu eta iragazi. Eta gero txitxirioak hemen doaz egozita ur hortan gehi ura gehiago, ez? Gehi ur gehiago, bai. Hori da, orduan, karo, hau da potentia. Dauka piper pila bat, dauka sapore pila bat. Orduan... Ondo. Bello, indarra motera. Nik enekina piper beltza, bello, esan bizona, ez zenbat erabilpen batzuk eta Jamaikan bertan, bertako saltza pikantea egiteko erabiltzen da, eta saltza pikantea deitzen da, baina esan dagoa ez da piper beltzak ematen dion pikanteagatik, eta rona eta ontzeko ere erabiltzen omen dute, espezia, unik hori ere enekien, ez? Hor, Mexikoan ere enek erabilia da, gaur Mexikoko errezetatara gatozten ondan, eta produkzio aldetik, Jamaikan, Nicaragua, Mexiko, Hego Amerika guztian, horre da produkzioak gehien egiten dana piper beltzana, eta hori bai, gehien erabiltzen den tokia, naiz eta Europatik eta hola, erabiltzen den, gehien erabiltzen dutena, Inglaterran da, eta, hemen, esan nik uste dut, sukaldaritzan nik aspaldi ezagutu, ez da, beti ezagutu izan dut, baina batzuei niko lan esotikoa iruditzeze, eta antza, modan omen dago, jendeak eskatzen omen du, eta hemendik, errezetan bat nahi bat zenuten, badukazu hemen bat hori egiteko. Bai, eta bestela, espaduzu eolako osagaiak aurkitzen denez adotzuetena guajillo eta pipermin zabalakin, Jamaikako piperrakin be, esposo botaten be, ondo atarako dela, eta ontxe goiaz, hau, pikante puntua zelan dauen ikustera. Ja, geixak bota bitzagun. Baina, zuek hango birria jandozu, bakizu, ze puntu dan pikantean, hori norbera guztua, ez? Hori norberan guztua da, egisa da, betxu, ez da hola bape pikante, hola nahi gotzu da putxo bat. Bape. Apurtxo bat holan bukaeran, baina ez da bape pikantia, da saporetsua. Ontxe toten gatu. Apura eta estiro. Baina, gutxi da. Ez du erretzen da kontutan izan, gero hemen ur pixkat gehiago botako diozula, ez? Hori da. Bai, azkenian lapiko askarrak bestela. Bai. Lurrunduko dago. Entxe, baina hori bai mida iragazi. Ose honekaro, azkenian dauka hasi guztixak, eta... Burduntzali bat, pasoko dut? Hemen, guk askotan ekartze ditugu errezetak kanpokoak eta batzutan erotuta ibiltzen gara osagaian nun lortu, gaur Patrik erabilituen piperrak ero olakoa. Eta hor dago Pilar Arteaga da sukaldari bat, mexikarra, baskulinarira etorri zan, gero Zuberoa jatetxean 8 urte hon zan lanean, eta gero, oin azkenengo 2018tik ero Akelarren lanean, hor da. Hor da, goi mailako sukaldaria. Esperientzia bauka, bai. Liburu atatara zuen, El sabor de México en Euskal Herria, eta ondo dagoena zer da, bertako Mexikoko errezeta tradizionalak, baina Euskal Herrian aurkitu alditugun osagaiekin, ero hemengo jakiekin prestatuta, ez? Orduan aukerak ematen ditu, esaten du, hau, Mexikon egun hontan jaten zen, eta normalean erabiltzen da piper mota hau, baina espaldin badaukazue, ibarrako pipar batzuk bota eta horrekin moldatu alduzue. Hau erabiltzen zen hau iteko, erabiltzen genituen, horako talo batzuk, betiko harto talo hartu hemen, horrekin intzazu, ez? Orduan liburu alde hortatik oso ondo dau, ze errezak dira, hor 50 piku ez da izan bat errezeta dauden, nik liburu hori badukat etxean,
eta oso, bueno, danetan historio txon batero kontatzen du, eta etxean iteko erreza dira, eta batez ere hori, osaiak lortzeko, zeni badukat bat Mexikoko oso liburu ona, handi bat. La Rosa bat? Erraldoia da, ez da La Rosa, iluna da. Karriko dute, bitu, haber ekartzen dudan. Zeni badukat bebai, olako bat zabala, La Rosa, baina hori da erreztaz jositxa. Bai, nik kontua da, hango errezetak, gero osaiak azten zara, eta lortzeko hemen osai pila bat, nago irakurtzen da. Eta ina hori ez, gaur egun esan du, internetetik lortuko ditut. Sartzen zara, eta... Eta gero bertxio pila bat dauzela. Saia, eta gero hori. Askotan moldatu inbertzen ditugu gure bertsioetara, baina hango osagai batzuk nik ez ditut ezagutzen. Irakurtzen dituzu osagai batzuk, eta ezagutu ez ditut diken, Patri. Ez zer dan, orduan, ez dakit zerakin alderatu aldudan hemen antzeko zerbait lortzeko. Hori ez dakit. Bueno, horretarako, behitxu, Pilar horren liburua bikain etortzen da, eta bestela bebai, logikak apurtxo bat esaten dotzuna, eta nik, euskat igual internetera eta igotzen ditudan errezetak, ez? Eta batek, eske, kalabasa krema bat igona honen lagunak, kalabasa, hau, patata, hau, batata, eta perretxiko batzuk. Eske, ez jat batata gustatzen, ze aldotza jarri? Jarri patata. Jarri patata bat. Edo ez diozu jarri ezin kalabasakin bakarrik. Orduan, logika bebai apurtxo bat jarraitu inbida. Hementxe, txitxirioak beratuta barrura, eta beti ur barrixakin. Eta txorizoa? Zuk izan duzu dana jartzen diezola, ziretik, olkia, txorizoa eta zotzen Ez, nik esatzut barazki jalia zala errezeta. Baina, aukiko dago, aragixen zaporia bebai azkenean aukiko dago, ez? Nik txistorra pixka daukator, geroko. Zara horre, lekaliek beti aragixakin jatekua? Ez, nik arbe jatik, nome. Oin, azine, peitxu, etxeko mokordoak eskatzen didatenetik, jarten dut txorizoa eta olkia, aparte, ze ekiko olki osoa jango luke, eta bestia galdamenean txorizoa jango lituzke, elkartrukak eta badaukate. Beha, nik etxean, nik neuk garbi jaten ditu normalean. Garbi, izaten mod, hori bai, txerri muturrak, gero inda dauzka saltzan ero, hori gustatzen zait. Olako nazteak, gero dana berotzea, hori gustatzen zait, eta dana naztuta jatea, hori bai, hori gustatzen zait. Bueno, hementxe, lapiko askarrian, ur geixeu sartu dut zau, ez bakarrik birriako salda, baizek eta ur apurtxe bat gehiago, oiasko salda bai aukitzen bazue. Hau, ondo jarriot, Zigor? Bai, ondo dau, berria, bai, itxeo topera. Hemen, tutua, hemendik ez dauka tutu bat etxekoa bestea altxatzen dana, hemen da, hau da, badaespako presiona, hau igo ingo dagora, gero hemendik keia botatzen hasiko da, eta keia botatzen hasten danetik, jetxi eta denbora, 20 minutu. Bueno, hemen txauka hau osten dan bitartian. Ze kolore da, Patri, naranja? Zango zan gehiago, laranja, horria. Hori txurixa, ez? Hau, txurixa eta hau gorrixa, ez? Bale, oso ondo. Tele asatik heldu da, asa. Eta azkenien ez zauken gorrixa beraz txurixa karri usti, baina nien askonturatu. A ber, ni erdi altorikoa naiz eta berdin zait, Eta egia esan, zaporean ere, egia, kolore aldetik eta politxagoa geratuko zan, horre, ze gaina, horren inguruan gero itzien, genuen, pixkat, plateratzeko garaian zerbait ze garrantzia daukan, gaur egun, bai, oso garrantzitsua. Garrantzitsuena beti da gozo egotea. Berdina, platerka bat olan gainean dana jarri badi dute, espada golan artistikoki jarrita, baina gozoa bada hori da garrantzitsuena. Eta beste batzuk izan alda oso politia jarrita egotea, baina gero jatekoa, espadizu ezer esaten, aukeran 1000 aldiz hobeto gozua dana, horrek ematen du puntuazioa da batean. Baina egisa da begitik sartu bihatzula. Bai, hori da, txapelketetan, gu juten gara, patata tortilla txapelketa, ero marmitako txapelketa, ero berdin da, Guk hori irabazlea aurkitu behar dugu. Eta zu jan izan duzu, patata tortilla bat oso gozua esatea, ikusgarri dago, baina gero, itxuraldetik, ez da, erdi apurtua, ez da hola ondo inda, ez da hola politxa, orduan ez du irabaziko txapelketa, zu irabazlea bilatzen nahi zara, aurrean bukatuko du horrek, baina beste bat aurkitzen badu, gozoa da hola baita, eta ero itxuraldetik eta oso ona da hola, oso ondo da hola esatozu. Eskorrek amorru ematen dago. Ja, baina bada, erzeta horren parte ero bada, tortilla bat izan behar du, forma bat izan behar du, ezin da izan, ez dakit, patata tortilla borobia izan behar du, ezin da izan luzenga bat, ezin da izan
patata frantzesa bat, tortilla, hori da, patatakin indakoa. Hori lehiaketa baten Ulertu da. ulertzen doz, azkenean partaide pila dauz. Baina, ez dakit, etxian jatetxe baten bai, ez? Adibidez, ataratzen botzue, imaginau, da dau, oso ona eta da, itxura berdina, baina ataratzen botzue, dilista batzuk, eta holan, ez dakit, platea apurtxoa zikina, baina ez zikina lehendik baizik eta dilista jausterakoan... Txiprestinan bat hartu eta ez dutela garbitu momentuan. Hori da, detaile falta bai, nik uste dut. Osa, gauzia da, ona dau, plateratzia be normala da, baina horrek eskentzia be itxe dutzu, jo, honek espada ekentzen, igual komuneko ziprestina ez da ekendu. Hori jatetxe batean, bitu, jatetxe batean junta, komunak espada de garbi, ja asko esaten du toki batetan. Ze komuna zikin daukana, zukaldea be auskalo nola izango ete duen. Ero agian dana zentratu, baina ez, komuna bezez, komunak oso garrantzitsua dira eta komunak garbi manden. Hori egon zan nolako, tipikoa esan gauza bat esaten zarela jendiak, eta esaten zaren, jo ba, pintxo taberna bat egoten bada oso zikin, hori, sapi pila bat eta txotx pila bat eta lurrien, horrek seinale ona dala gure dago esan, ze jende pia pasada. Eta nik kontrakoa beti izaten dut, azken lurra zikina badau, sukaldia be... Nik gaur egun oraindik hori aipatu izan du, gure Etxaspiko tabernan, bodegilan, oraindik gaur egun badaude batzuk, eta behitu kakaoxa ataratzen dituzten, daude beti barran kakaoxa nahi dituen antzako. Azalda guzti. Eta aukera dago, zu zerbait hartzen zaudenan, kakaoxa jaten. Kakaoxen otzara bat, koitzan ondoan, dago olako balde txikitxo bat, olako politak, ara zikinak ara botatzeko. Oraindik gaur egun dago jendea lurrera botatzen duela. Eta nik esate Silviari, Silvia, baina ez diezu, utzi ezu, betiko bezeroa dira, eta ez da egiten, da beti indute hori, betiko bezeroa dira, eta zer, baina horrela, ez da, niri iruditzen zait, hori da, errespeto pixkateatik bestion dago, ez? Orduan, bai. Bueno, kontatu pixa zein duzu, nor, Patri? Hemen txeba, asa botatot, hori, Juliana dela, noran fin-fin. Bai. Eta hemen txein dugu olako entzalada bat, zipuletakin eta martorrixakin. Izango da entzalada, bueno. Baina honen gainean doa, ez? Hori da. Orduan, hemen txaukat, behitxu. Platertxo bat, igual txurixau eto... Bitxu txikitxu eda. Gatz ez da, hartzen mudu, nik pikantea nabar nahi dute, nabaritxu, hartzea. Eta zelan, kanelan usai atorri jatolan lelena. Kanela, bai. Eta pikante puntua badauka, Bai, belen probatu dugu eta ez tozu esan. Ez tozu bai ez ezkoa esan. Gatzez, ondo? Olako pintxotxo bat. Izango basan bezala, orduan, hemen usten dugu koieria, eta behitxu, zerbitzatuko gu. Hemen txe, entzalada, apur batekin. Eta gero bai, botako zau, ze han oso tipikoa da, gu ez gauzo itxuta. Gu gauzo itxuta, ba hori, txoixora, zageit, txoixua, odolostia, daulako gauzak. Baina gauza freskuekin hartzen da bie. Orduan, hori entzaladatxo bat, gero, krema fresko, apurtxo bat, bai? Esnegain lodia, ez? Hori da, esnegain freskoa edo lodixa, eta lima puntu bat, bai. Beraz, hemen jarriko. Eta gogoratu errezetau normalean aragik izaten dela, Orduan, izango zen, baina berdina da, Aragia gero barazki batzuk ordinik gainean. Hori da. Eta hau izango zen, gure platera, txitxirioak birria erara. Haze birria. Haze goxua. Lehenko nik txitxirio probo itxu bakarrik. Ia, puntuan dauzen, hortzen bat apurtzen. Bueno, a ver, berez txitxirioa lapiko askarrean, nik ordu erdi usten ditut, baina hor esate dute batzuk 12 minutu ere entzun izan ditut, eta, bueno... 12 gutxi. Gutxi. Bai, garrantzitsua da, egosita bigunak, baina apurtu gabe egon behar direla. Zerako goxua guenetan, Bai. Bai. Hola, bakarrik goxua dauz. Ontxe, entzalakin da. Puntazoa. Bai. Ez dakit nik arabiaren bertzioa birrian nolakoa, baina hau bera... Bai, ez da faltan botaten. Ona, goxua. Eta ontxe, bueno, hau harina bada, ontxe, gazta eta txistorria eta ogisa sartuko, ez? Bai. Fondu, frantzialdera jungo eta ingo duna, azkenean, gazta saltza bat, non zerbait busti, eta jan. Bai, laguna, fondi izaten dela. Fondue, gure fondue, egingo du, fondu. Baina, bueno,
egia da, fondi batean, normalean hor gehien, erregeak astetatik, gurruierra izaten da, gouda ere erabili alda, eta normalean ardo txuria, kirtz pixka bat erabiltzen da, hori da gerezien likorea, guk Euskaldun dindu. Lehen, mexikarra esan dugu liburua nolata zuen Euskal Herriko produktuekin, guk ere olako fondi bat egin aldugu, baina horretako erabiliko guna sagardoa eta Idiazabal gazta. Orduan, beste gai, aldamenian bakizu gero pikatzeko edo zer jartzen dela, guk ogia eta hemen txistorra tal batzuk hartu itun moztu, eta mikroen labean 2 minutun sartu, eta garbi horrateatzen dira, baina egiteko, prozedura egiteko era fondi batean berdina izango da. Ez dut atara, hemen txorienen badaukagu, eta erakutsi izan dugu, fondie bakizu beti atartzen dela, olako eltxetxo batean, non zu txiki badaukan azpitik, eta beroa mantendu behar da, denbora guztian. Azkenean beti likido egoteko, eta gero batzuk ekartzen dituzte gainera sotz berezi batzuk, kolan horrek, Horrek badie fondiak. Horrek badie fondikoak, baina guk ingo duguna, hau ere, etxeratu ingo duz, olako gailu bat hemen etxeak jendeak erostea ez du merezi. Orduen, hartu, katilu batera pasa hemen da ona, eta gero, azkarribili, busti, eta jan, ez utzi hori ostutzen, Hori bai, nola ingo dugun, erreza, etorrela izango da. Lapiko bat baratxuriarekin igurtzi eta bertara sagardoa eta limoi zuku pixka bat botako du. Berotzen jarri eta bitartean gazta birrinduko du. Sagardoa irakiten hasi behar denean, gazta birrindua gehitu eta pixkanaka koiara batekin mugitzen hasiko gara urtu arte. Hartu albidoia, esnetan disolgatu eta bota ingo du guk nahi dugun testura lortu arte fondia. Jarraian, ogia, laukitxo eta moztu, txistorra moztu eta berotu, eta zerbitzatu hauekin lagundu. Orduan, esan dako, hemen Idiazabala ketua ekarri dut, birrintzen ibili naizenean aldea nabaritzen zan. Eta azalian behi ikusten da. Eta azalian ikusten da batez. Azkenean, ketua bakizuke egiten dela, gela batean, zua egiten da oraindik, eta keak maiten du ilundu, eta zaporea eman. Goxo-goxoa eman. Zaporea emango diona baratxuria. Baratxuria zei botatzen. Beti egiten dana da, hartu, ontzi bat hartu holan, igurtzi, eta baratxuri zapore ikutu bat izango du. Baina gero hor ez tozu zerbitzatuko, Gero horako gopotxo baten. Gopor baten, baina beti eiteko garaian ez da egiten zerbitzatuko dan tokian. Egiten da, lapiko batean, egiten horako katxarro batean, eta hori baratxuriakin, eta gero bestera pasatzen da. Nau igurtzi, eta sagardoa, eta hori, limoizukoa koiaraka da txiki bakarriko gotako dugu, Oso, no? Idiazabal gazta kozina hubi dugunez gaur, horrein buruz ingo berbaz, da Euskal Herriko altxor bat. Guk normalian, orokorrian, gordinik jaten dugu, batzuk sarrera moduan, beste batzuk postre moduan, ogitarteko bat betetzeko, baina gordinik. Eta kozinatuta egisa da, Euskal Herrixan asko be ez dela erabiltzen. Neri, esaten duztinean, eman errezetak Idiazabal gaztakin. Asko ez, ogitarteko bat eizu, edo bestela holan gazta birrinduta makarroien gainean, da holako gauzak. Beraz, politxa da, holako erresta bat, nik igual lapurtu itxotzute lagunei itxeko, Eta arrarua dan arren, Idiazabal gazta, ez da zetan Idiazabal herrikoa izan bia. Hau da, Euskal Herrixan ziar, itxen da Gipuzkoan, itxen da Bizkaian, Araban, Nafarroan, da itxen da Iparralden badaue Idiazabal gaztategin bat. Beraz, horretako mugak zabaldu indea. Getariko txakolina bezala. Getarin be, zarautzen hori xon, oinatin. Eta Bizkaikoa Bizkaia guztia maia. Izana da gehien bat, eta hor, azkenean ez, ze ardiren ez nea erabiltzen den, egiteko ez da, prozedura, ez? Gure ardi latxa eta karrantza barietatoko arditzen ez nie dela. Eta 1987 dauka jatorrizko izendapena. Gainera, pila basaltzen da, souvenir moduan bebai, Euskal Herrixak azkenean turismo pila badabil jasotzen, eta souvenir bezala, ardaua maleta batzutan ezin ja sartu. Ze batzuk, maletia ezin dago egazkinen eraman, eta Idiazabal gazta laurdentxo bat, baina hori, Patri, eta ez da bakarri nahi duten Euskal Herriaz, Zu, juten mazara, munduko beste, ez da izetokitara, gazta bada gauza bat, olan, nik uste mundu guztien zehar egiten dela gazta, eta utzean enbasatuta eta ekartzen dituzu, Asturiasetik ekarri alduzu,
kabrales bat, ondo enbasatuta. Esan minotzun, nik, kareseko hori ibilbidea ingauen, Denisek eta Bixok, aspalditik 2016 edo 2017an, eta oindiokan dau, maleteruan kabrale zuzaia. Ez baina gero geratu jakun hor, emateu itxatxita igual, 3 edo 4 egunetan, hor egon zala usaina, eta ondo enbasatuta zauen da dana, baina horre ambientian geratzen da. Oin Patrik Kares aipatu duzula, ni jundan hau, eki txikia zanean, baina gaur egun daukaten adinakin, ez da jungo nitzateke berriro umekinara. Ez? Zeba? Zu lasai egongo zinen, bi umekin ibiltzen dira, bin ban, han pasioan lasai ibiliko zineke? Ja. Ni neu ez? Ez, egisa da, karo, nik ume kontutan da... Eki etorren motxilan zetorrelako. Motxilan sartuta txikia zan, motxilan eraman gendu, gaina euri pixkatitzen, gu bakarrik ibili ginen, baina nik gero oin lagun batzuekin itzaiten, jun izan direla umekin ara, eta zemoz, tensio baten. Karo, umiak izan bidie formalak bintzat. Umiak lotuta eraman behar dean, eta orma, esan, ormara pegauta, hankito. Bai. Ez da muitu ere. Egisa, eta gainera, betxukuk, ez dakit suertia izan zen, edo igual ez zauela... Ez zala, ezaguna basan ez, baina igual ez zala hainbeste edo ez dait, baina hastien zier joan ginela bebai, ekainan, eta egon ginen, gu bixau, pasauzen olan talde batzu, baina ibilbide dana bakarrik. Guk eguraldi txarra. Udan, egun ikusi nauen, argazki bat, jendez gainezka, karo, horrek bai emon bietzula izuko bildurra, bueno, sin mas, hemen txebe bai Euskal Herrian ibilbide politxa da euskau. Halko. Eta badu batean bate hori, Idiazabal inguruan da gazten ibilbidea da baserrexetatik eta joaten dana, nik horri itxeko gogua itxu badaukat. Eta oindala gainera Euskal Herrian, oindala gutxi, gertatu zen, ordiziko gaztaileiaketia. Eta hori birzien, Idiazabalak gona, Idiazabalak bera, asko egurmeteko enpresa taldeak ordain juzaben 5.000 euro, gaztan irabazlian erdixagatik. Bai, hori jetxe, urtean baten ez da igon 8.000 araño, ez da, itolako azta krimat. 12, ez? 12.000 urtenen bate. Publizia, patre. Hori azkenian da, iten dutena da. Jetia esatu, baina hori gero zenbatian salduko dute. Hori ez dute saltzen, hori hartzen dute gero eta... Egunkari zetan. Lagunen artean, bai, egunkarian hartzen zara, eta hori da, publizia diaikia, norberari. Bai. Ondo pentsatzen jat. Bai, hori da, inbertsio bat. Ze mundu guztia zertaz hitzein du. Txorien enain zertaz hitzein du. Beraietaz. Asko egur bat. Bueno, baina, guk hemen publiziadia nahi duguin, irabazleai. Lelena izan zen, Arabako La Lese, izeneko gaztegi, bigarren aldiz gainera irabazten da bela. Baina, bueno, joan zan urteko irabazlia berez, izan zen, segurakua, eneko goiburun gazta, eta aurden 3. geratu da. Eta gero, 2. postua, edo zilarra, eraman dau, lekarotzeko kotaria gaztandegiko Julen Arburuan gaztak. Julenek irabazi du, ez da izan bat aldiz, Julen Txorienen izan gendu. Bai, eta 5. Aitor Urien geratu zen. Aitor Urienean Alberto izan ginen gu, han Sagaztan, Abainonan auzoan, izan ginen, honek dauka txakur bat, da Australiatik ikarria, hartzain moduan, da dingoa eta border collier da. Border collier, bai. Horrek energia auki bida borduan. Bai, itxusia, oso itxusia. Ez da izango itxusia. Oso, ez, bai, da dingoarekin nahaztuta. Oso bolilla, baina... Ez que dingoa ez dakizin dan. Hango txakur basatia. Australiako txakur basatia. Bai, orduan, oso ona, hartzen moduan, bai, itxusia. Bueno, gauza dien moduan. Bera, nahi dute lanerako. Ez da erakustetan juteko, ze politxa. Ez dugu txakur itxusien gaia aterako berriz, bestela... Zeba? Belu koitauak... Bueno, ospetxarra irabazeko. Alberto gure zuzendariaren txakurra belu. Biok ere. Bueno, gauza bat, lehen Patrik esan du kozinatzeko testala erabiltzen normalean, txarra daukana Idiazabalak eta ez dira honek ardigaztak eta normalean, urtzeko garaian eta ez dira ondo urtzen. Oso koipetsua dira, eta bueno, hemen almidoiakin da lortuko pixkanaka dana batzea. Bestela ikusten modu erdi moztuta moduan dagoela. Honekin baku zeitzen dan? Irabia gaioa sartu, eta alako zerbait krematxua lortuko dugu, baina bueno, hemen jungo gara, dana urtu dadin, eta gero hori lagungarria hori, hau eta hogiean, sistorrat hogia. Hogixa, holan, pusketatan edo frigituta? Ez, laukita moztuta, normalen, zurgatzeko, ze, egia da, frigituta, kurruskari eta goxoa geratuko zen,
Baina gu baina edo pixkat zurgatzea gazta pixkat. Ez du askorik zurgatuko, baina busti egiten da gehien bat. Baina normalean nolan, ez da egiten. Ordiziko idezabal, gazta lehiaketean, aurkeztu zen 57 gazta, eta horreitatik gainera erdi eta erdi izan zen, 23 naturalak eta 24 ketuak. Gero eta gehiago daude ketuak, lehen gutxio izaten ziren. Bai, ez, lehen izaten zen, igual eguneko 20 edo 10 ez ziren asko izaten. Niri ez dakik, gustatzen jaten. Ni egon da, 2 urtetan epaimaikide moduan ordizin, egia da, izaten da, esan dezagun, txirrindularitzara joan da, Frantziako turra izango zen ordizi, hor batzuke, asokatzuke garrantzitsua dira, zer esanik ez, oin urrian azkenengo astelena ere Gernikan izaten da, baina, eta hor esaten da zuen, baina finalera izten diren 8-10 esaten da, baina hau danak bikainak dira, detaile txikia dira, hori milesima edo dezima batzuegatik puntuazioan, bai igotzen dutenak zein izangoan txapelketa, eta esatu. Hauek denak, kuadrillakoekin hartzeko lagun artean, denak, aurkezten diren denak, perfecto. Eta ja, finalekoak zer esanik ez. Ziur oso ona dauzela, baina lehen esan dugu ez, hori 5.000, 12.000 idezabal gaztak. Aurkitxoet, gaztarik garestixena, da horrei buruz behar egin jau berba. Aipatu dugu lehen bai. Cabrales gazta. Hori aztakeri bada, hori ere bai dala publizitatea, zematean esaldu. 36.000 eurotan. 36 gaz nik, bitu, nire kotxeak 12.000 euro kostatu zen. 2 kilo terdi. Beraz, kilua 15.000 eurotan. Gutxi gora, bera. Ez da gutxi. Ez. Kapritxo garestia, baina, zoragarri izango zen, ez? Olako enkante baten, imaginatzen dut, olako enkante baten atarazala, eta 3.000 eurotan hasi zen, eta hori gero, egon zien hor, botaten presio desberdinak, azkenean 36.000 eurogatik. Eta hori gainera Guinness World of Records eragundeak onartzen dau, da bere liburuan agertzen da. Bai, munduko gaztarik garestixena bezala. Garestixena moduan. Bai. Nik ezagit hori estatu mailan bakarrik itxendan enkantiena, baina... Joango gara eta, betu, Guinness liburuan eta ainazuetan agertuko ginen, ero txoriene hartuko zen. Gernikara goaz, eta han azken nungo urtea da 3.000, 4.000 ero lan galtu. Eta 40.000 eskatuko ditugu hasieratik lan. Pum, 40.000! Eta liburuan hartuko ginen. Nik ez daukat hainbeste diru, zigor. Nik ez da ere, baina, eskatuko hemen crowdfundinga hemen ETV-en, ero... Zuk itxin batzuzu, 29.000, 39.000, nik alditxut 1.000 euro lortu. 39.000-tik, bale, nik 39.000, bale. Zuk 39.000, nik bat? Bale. Alberto, 18.000 euro behar ditut. Bai ez dino. Bueno, ikuste zuen nola, hemen pazientzi pixkatekin ja krematxu usten ari garen, eta hemen oin asmoa izango zen, hau jaso, garbitu pixkat, ogia moztu, zua jetxi, suabe utziko demen. Plop, ze ona. Eta ogia, moztuko dugu boixe, esan dakoa, Karratu txotan, bai, eta ingo duna da, koiarak eta hemen dauzko, sarraska goztein, nola ditu alde hononei, koiaraz bintzat. Pizzak edo txotxan, sotzak. Hemen, txorixoa, batian jarriko dugu, oin di pixkat, ja ostu da, baina gero gazta beruan sartuko dugunez. Hau, sagarra bebai jarri geike, ez? Sagardua daraman honetan, da idezabal gazta etxera behitzen bebai. Sigurek behitxu ustaulako aurpegi batekin. Bai, ez dakit, zaite, ez? Sagarra gaztakin pila gustatzen. Bai, behitxu. Segi xau, hemen txe patatatxo batzuk. Bai, olakoetan egia da, normalen fondu jartzen da nien, barren gorri batzuk egin da jarri aldia, olako zerbait. Edo zer, egizan otutzen zaiguna, baina pixkat zereko gaztarekin ondo doana, ez? Kasu honetan, eta gini, zatik ez, probatu, holan, gozoa, hor, odolkiakin jaten, dio azagarrak. Hori da? Aukietan. Bau, listo dago? Testuria da. Atarako genuke, hor hartu almidoiak eta ematen dio bere gorputza. Jak, hau, ona? Eta hori bestela, holan, pasta baten dako edo, ez? Edo zerrendako. Zona. Eta hemen dago zu, gure Idiazabal eta Sagardo fondu.
Eli, hor doka, berorren sardezka, o... Itunik imio gainera. Ogia eta txistorra batera. Eta bia sartu behar duzuz? Bai. Hola, nobeto. Bai. Hoi tartekoa. No se ona. Oio, txistorrakin makarrik osoa. Oso osoa. Ianiko inogisakin makarrik, gero txistorrakin makarrik, gero gazta bakarrik. Kontua da, gu horrela gonar galdela gaur, pintxopotea etorri arte, eta hori bai, biharko erosketak egin, Bai. atzean hartu, eta bihar, ostirala da, orduan bakizue, errezeta bereziak, hemen txorienen. Agur. Agur.